Gernikako Jaialai pilotalekutik eta aurtengoz ez, oraingoz neguari dagokionez, azken aldiz, gabon dizuela pilotazaleok, zer moduz gara, beste jardunaldi bat geratuko zaigu, igandekoa final handia, baina azken asteleena aurtengo neguko lehiaketan hause izango dugu. Finalerdiko partida, ez da ezer erabakigarririk jokoan izango, aukera guztiak alduak dituzte bibikote hauek, baina ez horregatik finalerdi izateari uzten alde batetik Urreisti eta Gorka, bestetik Urrutia eta Paske. Ibon Aldazabal, gabon. Gabon, Xavier. Beno, jokoan ezer ez dago, presiori gabe jokatuko dute, behar bada erasonako grina handiagoz. Bai, ez, hasiera baten aztie finalera zelkatu, jaztauki aukerarik. Baina, bueno, horrek erain gotze presio barik, ikuskizuna begire jokatzie, euren emaia onena, euren errematerako godanekin eta partidu politxe ikusiko gortik. Aia honuk asmatuko bazenu. Hane burua mentiaraz, gabon zuri ere. Gabon bibukote, gabon ikusentzulea. Beno, ezer jokoan ez, horrek kamustu ote du zaleen erantzuna. Inondik inora ere, ez 16. jardunaldia eta 16. ez, bete-bete eta izango dugu Gernikako frontoi hau. Esan duzue, bi aurrerari gazte, bizi-bizi, dena emateko prest kantxaratuko diren lau puntista, presiori gabe, ikuskizunea emateko prest, beraz, nasadilla presta. Eta hau guztia, igandeko final handiaren ataria. Datorren igandean, goiz eguerdi partean izango da, aurtengo neguko lehiaketaren final handia. Iazko irabazleak alde batetik, Erkiaga eta Ibarruzea, bestetik Ladutx eta Mantzi, eta kanpoan geratu diren bibikoteen artekoa, gaurko lehia. Einaut Urreisti Mutriko Arrabatetik. Izkartzaina Miarritzetik etorria du. Gorka Sorozabal. Donio Andarra da, Donioane Garazikoa. Gotiko larden hau. Tomas Urrutia. Eta Lapurtarra, Idartarra, atzelaria. Mutil indartsua, Tibo Paske. Zaleak agurtu dituzte. Eta txapairean More. Urrutiaren eta Paskeren kolorea da hori. Kantxan, hiru pelotari gazte, Tomas, Urrutia, Urresti eta Gorka. Aurtengo edizio honetan usteot Goraka maila handi bat emon da bena, erakutsi da bena zer nolako maila daukien, eta maila gorengo maila horretan dauzela, eta gero Paske, bade izuzte batzu, konsagratuta, atzien gaur egun agian
gorengo mailan dauena, ez? Ere kualidade indartzu horrek kontutan hartute, eta partido hasiera baten, partido estagarri baten itxuri dauko, Lotaritzek hausartak, errematetan dakixen aurrelari bi, mailan namundabenak, eta atzerari bi seguruek eta bebai bisek indartzuek, partido politxe baten. Aske izan zen Aialain ligako atzelari Koberena, aurrelari Koberena berriz Aritzerkiaga ia dena irabazita, bata finalean da, bestea ez. Hasi da partida, Einauten errematea, ondo urrutia. Dentro. Aire. Aire libre los dos, si no. Ches. Gorka sartu eta eutsi. Baske. Si no. Aire, voy. Petit. Tuya, voy. Bien, toma bien. Urrun zegoen Gorka. Tuya, boi, biak entzut ditu nik hor. Toma bien. Bai, ez da, berape arregi euki, nahiko baju da pelotia. Eta egiz esan... Bote apaltxo marra egin du. Ezker paleta jo duenean pixka bat gelditu ere eginda, eta pilota hotz, motel, bat eta huts. Empedimos. Fue, aire. Aire. Venga. Amaika terditik Miarriztarra. Erreboteko zulotik Bidartarra. Arro. Venga, sigue. Aire. Aire, Gorka, libre todo. A deux. A toi. Libre, dos. Pilote ederrean atzelari biak. Oso ederra ere. Tuya, no. Dentro, libre, Urreiztiri. Aquí. Espero baino laburrago geratu zaio pilota hori. Lehen Gorkari bezala, orain errebotean antzeko zerbait gertatu zaio. Mutrikuarrari. Bien. Ustez pilota garbia behar zuen. Baina urruti xamar geratu zaio. Bi eta huts. Gora! Ez da bat ere galtzaile aritu aurtengo neguko lehiaketan. Gorka sendotasun handia erakutsi du gaztea, baina pilotari sena eta ofizioa erakutsi ditu. Gaur lehen bizikoa ez du ongin urtu. Bigarren hori ere ez. Lehenbizikoan botea ez duen urtu, gero sobera loratua. Aire, voy. Bai, agian gero, esan bida bai, gaurko partiduen bate ikusi bidana da, esan dugu zen hiru gazte horriek, Ameriketatik etorri barri da, jokatu Interreko deskantzu horretan Ameriketara jokatzera joan die, etorri barri da zandik, horrek bere afektau egin aldaue bakoitzaren eraginkortasuna, eta ikusiko guia gaurko honetan horrek badaukon zer ikusi. Hiru galdutako baditu eta bestea Urreiztik. Hemen saietxetik pasatzen saiatu da Mutrikuarra, ez du lortu. Gorka. Aire, voy. Gora. Beno, denak galduak orain arte. Bai. Niok hasierako tantu honetan, igual... Vamos, señor, markatu, Kontora, ostabe
bokatzen eta frontora eitzen kostagoako apur bat. Nik uste tantuek aurra junala, apur batetan apea zentaua ikusiko duzu da. Ondo kendua. Aire, los dos y no. Venga. Aire. Ya toma bien. Pasatzen utzi dio, arazoren batekin. Atzera, Gorkak. Ongi Tibo. Palaster, erki sartu eta atzeratu. Laza, Errebotea Urrutierentzat laburrantxean geratu zaio, baina erreboteatu aukera. Einautek luze moztua heldu eginda eta eman. Ondo Gorka. Eskuinez, Tibo. Goiko Arlosa jo. Eskumaz, Gorka ere aurrean botea egin, erki. Urrutia. Dentro. Perfecto. Aire. Zuzenean Zabalera, ordu Ormabikoa eta tanto. Urrutiak ez du erremate horrekin aurkaria behartzerik ere lortu eta salduta geratu da eta errebesez saietxetik Ormabikoa labur onatx. Kontrakantxan eta errebesez sarera. Ondo, tanto honetan ja dana peloteetan ikusi dugu. Ja apur bat esan partiduen sartzen da izan. Dentro, dos! No! Barrura bi, ez dio denborarik eman aldatzeko, baina oinetara etorri zaio Urrutieri, sartu izan balu aukera garbia. Baina ez du lortu, hor duzue. Bai, berez atzelari xebe ondo euken, atzelari txantzako pelota proposa zan, baina hor pentsatu dugu, sartzen bagot aukerako edaukete errematetako eta tanto amaitzeko, eta barrizketa noi eta kaso honetan esako ondo euken. Libre! Venga! Aire! Atzelariak borrokan. Perfecto. Urreisti sartu da, errebesez. Atzeratu eta ados jaun Andreo Gados. Hemen duzue. Bai, apur bat igularraru egin dau pelotiek, ez ban, espero pixkate lekoskampo ikusi dugu hor azkena momentuen jauzi modu nien da. Baina, bueno, alanda guzti bezartzeko moduko esan. Galdutako zenbatzen batzekoa. Dos! Pásale! Si no, aire! Atzera, gora! Errebeska da Bortitza, baina arroegia. Urrutiarena, 5-4. Ahi, toma! Bai, asko goratu dago aurretik botateko, frontizien bertan be oso goixen jo dugu eta nabarmen joako gora. Gorka! Dale! Seitik. Seiter ditik Urreisti, Txitsakaren bila. Baske, Gormabikoa. Eta tanto! Ongi bidarteko atzelaria. Arrapatuta zeukala ikusi du eta erki. Pelotara ikusi daue barruen daukela. Eta Ormabikue, bote handixe eraginez. Ez ipini errez sartzeko moduen Urreistiri eta Kitu egin du, baina sartu ez. Bosna! Timedi! Aine! No! Hartu eta eutsi Baskek. Urreisti
Zabalera zuzenean, hartu egin du Urrutiak, eta zai jarri ondo punpagoran Gorka. Aide! Bai! Teles! Eta zai jarri gainera. Bai. Bueno, hemen Zabalera zuzenean jotako bat ikusi dugu. Urrutiak ederki sartu duena. Azkenean laranja koloreko bikotearen zat. Pilota zaila. Oso zaila. Eta gero, Tomas bai hori dugu. Zaila sartu du, Bai. Ia pasatutakoa eta garai txarrean. Bai. Gaine, sartu. Eta gero ondo junda pelotian bile, Gorkan eskoma ondo jarritxe Gorkak. Baina urret duzi hau Tomasek horre sartuzkero zandogunez, leko aproposin sartuko gala. Naiz eta Baske jarritxe ondan eta errez sartzeko moduen, baina bueno, azken baten horre pixkat erasokor jokatu biduzu, hausar jokatu biduzuz, aurreko kuadro horretan pelotie sartziek abantaia ondixe motetzu eta Tomasek hori saiatzen da. Naiz eta momentuz gutxik bie aldre urteakon, saiatu bide hori. Ormabikoa lekutara, oraindik egindakorik ez du. Urrutiak, galduak baditu lau. Azkenengo hau erasoan, beste bat behartuta galdua, garbiak beste bi. Orain arte, erasora jo duenetan. Ez du bat ere asmatu eta galtzaile da bil. 7 eta 5, 4 eta huts aurretik ziren Moreak. Geroztik 7 eta 1 partziala, Urrutia. Azpitik atzera, zail. Eta ezinezko Gorkarentzat. Errebeskada ederra izan da. Bai, Gorka aurreratute onda. Barrure bokaldixe botate baban Tomasek, barruko 7 txikamarrerako tarte hori kubritzeko. Eta horrek atzien utzunien lagatza, eta Tomasek ondo aprobetxau dau, buruz gain bota eta pelota zaila jartzen berari. Eraman. Antxe zegoen zuloa. Zabalera bidean jarri du Urrutia eta Baske urruntxa martzegoen. Eta Urrutia, bestea Urrutian, baina hortxe duzue. Txintxera joan zaio mutriko harrari. Azpina berdin. Ondo gaina gotza Tomaseri, ja Zabalera jota onda, eta esan duzune Baske atzien eguen, eta ondo purbak goratxua jun bazan, tantu izango zen, baina bueno, txapara joako. Aide, fais-le. Piñao. Dentro. Punpagoran ezin, berandu xamarrendu da. Bai. Berandu xamarrendu da, aurrean eragin dio botea, baina Ernesiago egon izan balitz. Sartzekoa iruditu zait hau ere. Bai. Konfiantza Larregirekin joan da. Bai. Eta 8 eta 7 aurretik Laranjak. Xabier aldamenean ditut igandean, hementxe kantxan izango ditugun bi protagonista, Mikel eta Jon, Gabon. Gabon. Mikel, dagoeneko igandekoari begira, zer modu zaudete? Gogotxo, izan, ez? Igandea finala sailkamentik eguna jatzeko desiatzen gozen, eta azkeneko gaztian hartuta gogoz beteta, ez, finalako. Jon, entxeatzen ikusi zaituztegu, partida honen aurretik elkarri neurri hartze beharra da? Bai, aprobetxa behigu ez, gaur etorrita ensaio bat eitxeko, eta hoxe neurri segartzen bai frontoia eta bai kontradizioi behaz. Beraz gaur, etzen nuen topera entxeatuko, ez da, Mikel? Bueno, laukotian aritze azkeneko bagi izan da, eta azkenean ez da izan finaleko ensaio iguala, baina, bueno, lehen esan bezala ensaioa konfiantziakin amaitzeko izan da, bakoita sentsazio honekin eta finala sentsazio honekin aiatzeko, ez? Jon, zuk badakizu Winterreko final bat jokatzea zer den. Mikel, behar badazu zure kiroli bilbideko partidarik garrantzitsuenaren aurrean egon zaitezke? Bai, azkenean bizitzan zihar bat etapa ezberdinetan partido importante asko jolaztu ditugu,
Baina, bueno, bai da nik uste gaur egungo txapelketa garrantzitsuena, azkenengo urteetan indar asko hartu den txapelketa bat da, eta bai, nik uste bai dela partidu importantiena. Eskerrik asko bikote, aste hona izan eta igandean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Grita fuego, manténlo prendido fuego, no lo dejes apagar y grita fuego. Bizkain Cup, Dani Abitz. Zautzen alduzu. Bai, apurtxu bat, amaike urte bertan pasauten naz, eta leku edarrera doiez. Positibo, ostabe txapelketa garrantzitsu bat Ameriketan eitxie, eta danape ilusiño misioz gagoz. Maila haundikoa izango da. Bentsa. Han izango dira Erkiaga, López, Barandika, Lekerika, Johan eta Mantzibera. Eta gonbidapenezko txapelketako irabazleak batuko zaizkie. Eta hemen Gernikak gauza oso garrantzitsu bat lortu du. Giroa erpiztea, giroa sortzea, ilusioa eragitea. Baina neguko lehiaketarekin bakarrik ez dago ezer. Jarraipena eman behar zaio, denboraldi oso bat eskatzen zuen zestak, eta hori ere asko jantzi da denbora gutxian. Hori da, ez? Urtiek asistanetik Winter Seriesa, gorakada horrek eragin dau denboraldi zabaltzie urte osora, eta urtetik urtera leko barrixek eta txapelketa barrixek egoti, ez? Eta hori oso positibue da, pelotarixe oso gustora da horregaz, eta azken baten jarraitxun bida lanien, honek beti dau, dana alda beti hobetu eta hobetu, horrek lan horrek jarraitxun bidau, baina, bueno, ilusiñoi danak ilusiño misiazke egiten dabe, eta segin bidau. Eñau Turreisti, erne egonda, heldu eginda jokaldi horretara, eta ongi moztu txaparen gainean, 9 eta 8. Eta lehen Joneri eta Mantziri eindotzen alkarrezketan esan dabena, ez da askotan gertatu izango finalan aurrien aurkarixek entzaixue itxi alkarreaz, ez da kirol askotan hori gertatu izango. Ez da oso logikoa ere, nahi baldin baduzu, baina gure kirolonek behar bada logika zaragoko beste zenbait usadio ere baditu, esate baterako. Denak aldagela berean aldatu eta dutxatu eta... Bai, ez hori, eta bai, pelotarixen artien zelako girona dauen ene bai. Puntuz gorka. Ondo da. Puntuz gorka. Ez du ezer. Biztarrean jodu, denok arnasari gabe utzi gaitugune batez. Baina tira, irriz ari da eta... Tira, Bai, epa. Hor, pilotaren norantza aldatu egin du. Urrestiren saskiaren uztaia jo eta azkar joan da pilota hori ies egiteko biderik ez du izan. Niarriztarrak, baina ez du ezer. 9. ¡Pic! ¡Solo! Eskuinez, luzetxo. Urrutiaren errebote indartsua, ondo gorka. ¡Busca! Epa. Ene ba. Bi susto bat abestearen atzetik. Bai. Ez da ondo geratu pelotie. Eta justo botatera doila jaikixe iotza eta asistatik. Horrek askotan arriskutu egizeten di pelotiek edo nora urten dagoelako, baina bai, bera pelotari xantzako bai, utzien botati esaten dana, besuen minon bitxe itxeko arrisku goten da. ¡Aire! ¡Sino! ¡Mucho ya! Erki jarritakoa izan da, inautek ezin. Amarna. ¡Hostia! Sartu bakarrik. Muy bien.
esaten ari zitzaion, bere buruari. Mutrikuarra. Muturraz jo eta kanpora. Sigo. Voy. Bien. Libre, libre. Yes. Haydi. Normabikoa goxo. Endu eginda Einaut, moztu. Erki Baske. Nio. Angelu eta efektu handiarekin zijoan. Eta azkenean zer izan da hori. Bigarrenean eraman duela esan dute. Bai, hori eskatu dago Urrestik. Ea. Oso zaila zen. Indarra handia zeraman, Angelua ere bai. Pilota itzulka. Oso zabaletik jotakoa izan baita, begira, Bereziki zaila zen. Baina hor ikusi ez dugu egin ala ematen du, Bai. Denborengatik. Bai, lehenengo. Justu den, baina... Bai, egina zuen. Antxon Alberdik. No podemos ver. Ebatziko du, zalantza. Se nota la fiesta como subes. Dos. Bale, bai, errepikapen horretan, bigarren botera izen dela ikusten da, zike tantue Einaut eta gorkantzako. Urrestik berak pixka bat eragotzi digu, argiago ikustea, baina erabakitzeko lain informazio izan du. Antxon Alberdik eta tantoa Laranjei eman die. Eta hori erreboteatzerik ez Gorkak, amaikana. 4 irabazten hasi dira Moreak. Gero, 4, 5, 7, 8, 9, 10, eta orain amaikana. 7. berdintzea beraz. Barkatu Einaut. Barkatu Einaut. Gorkak. Toma. Aire. Bien. Aire. Venga. Reboten burutik eskuine sartu. Estás. Urrutiak ez du batere asmatu. Gero defentsan ondo. Chino. Pásale. Chino. Baske. Chino. Aurrean jagi eginarazi. Baide. Hala. Oso zaila itxera. Bai, irten izan balitzaio. Denok urtieraziko gintuen, baina zaila zen. Iartarak iztain, Gabon. Bai, Gabon. 3. Winter Seriesa, emakumezkoen Winter Seriesa ere, ateioka dugu, ez da? Bai, hori da, martxoan izango da. Oraindik ez dakigu zein jokatuko duen, baina dana gauz ilusio handiz eta gogo handiz jolasteko. Durangon izango alda? Bai, Durangon izango da, beti bezala. Frontoi handia guretzat, baina nik uste dut partio polita geratuko direla eta ondo atorkigula. Zuek behintzat gogotsu zaudete eta jende ere irrikaz dago, galdezkari baita emakumeen Winter Seriesaren inguruan. Bai, danak gauz gogo handiz, ilusio pilo batekin azkenean gure urteko txapelketarik handiena da, eta hori jokatzeko gogo pilo batekin. Zuen ligako bigarrena izango da Berritxuko Mastersaren ondoren, ez da? Hori da, Berritxun hasi ginen ligarekin, Masterrean Arairekin batera txapela etxera eraman genuen, eta ia Winterrean ondo jarretzen dugun. Baia ederki joaten den eta gozatzen dugun, eskerrik asko Iar. Bai, zuri eskerrik asko. Iar Tarakistain, hor ere Gorka, tuya, Chino, urteko egutegia gero eta osatuago. Eta pilotari taldea ere, gero eta hobea bikaina, txula. Erra, pelotazua. Erra benetan. Begira, Zoragarria. Bai. 14 eta 11. Ondo kendutako sakea. Aire. Mucho, Gorka.
Urrutia. Azpitik. Eta Einautek ez du barkatu 15 eta 11 eta Urrutia erasoan ez dabil bat ere ez zorrotz. Ez. Gauza oso zailak egitera ere menturatu da eta errazagoetan ere nahikoa lan izan du. Aurrera Einautekin. Einaut, kostatzaizue frontoiari neurria hartzea, baina moldatu zarete eta azken txampan gainera gehiago asmatuz. Bai, lehenengo ez gazi ondo, ez nik uste situado etorri gala, baina gero 5-8 tantua irabazten ari aurrera eta gero esan du gorkata bixo faio gitxion biharren nula, ni gero sakiak egin nahi hilialako komodo Tomas bastante zarutzat sakea, azkenian geuk faio gitxi eta gurak parea faio gitxo da zeta irabazi du. Garrantzitsua izango da ezer jokoan egon ezarren garaipena eskuratzea Armaiako horrela egonda, ez da? Bai, guretza bai ez, handik etorri da, guk partido gogo berdinakin hartzen dugu eta nik uste importante izango dela irabaztiagoan liga gehatzen den puntu dantzako. Zorte honen Einaut. Eskerrik asko. 15 eta 11 eta galdutakoetan dago nagusiki aldea. Urreistik 2 kilometro pasatxo egin ditu, 2009 metro. Eginak 3. 2 hormabikoz eginak izan dira. Bestea moztuta. Galduak 2. Urrutiak berriz, honek ere eginak 3, galduak gehiago 5. Berak irabakitako tantoetan 128 alde, 162 kontra. Sake errestoan egindako 2 izan ditu. Gorkak berriz, egindako 1, galdutako 3. Eta Baskek 3 egindako eta 6 galdutako alegia. Morek bien artean 11 galdu dituzte. Eta 15 izanik jokoa 11 galtzea, beren burua kondenatzea da. Fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar y grita fuego. Eta bigarren jokoari ekiteko aurki izango ditugu prest. Gaurko protagonistak bien bitartean beste gaztetxo talde bat hor dabila aztarrik aurreko kuadroetan, ez dakit, nondik etorriak diren? Andoaindik. Bai, Gazteleko. Hor kamisetan ikusi dugu, bai. Andoaindik etorriak. Oso tikiak, Bai, gaztetxoek honek. Oso tikiak. Egonaz euren entrenatzaileaz Igor Lizasoainaz, justo hitz egiten aurretxuen eta esan dago, zelako ilusio ondixaz dago esan, aste guztien entzaixo hau preparetan egon dizela, ende aurrean urten bidauela eta ilusio biziz. Beno, Andoaindarrak oraindik hor eta gogoratu, igandean izango dela aurtengo 2024-25 denboraldiko neguko lehiaketaren final handia. Asteleen gauero Gernikan jartzen zuen hor, urriko azken asteleenean abiatu genuen denboraldi honetakoa eta gaurko hau dugu azken asteleena eta penatxo ematen du. Bai, apurtxua bai. Justo eratorten asteleenetan ona ikuskizun edarra ikusten eta, bueno, beste denboraldixe luzie da, esan dugun helen, beste lehiaket asko geratzen diet denboraldi honetan eta horreta be positibo gara. Ea zer dioten pilotari.
egingo dute. Ezaten egogazena, igertzen da pelotarixen arten zer nolako girona eta harreman hona dauen generalien eta zelako positibo edan kirol honentzako hori dan aldaz hobetzen eta gorakada honen jarraipena egitzeko asmo biziz eta giro honien eitxie oso garrantzitsua da. Sarsaide! Badoaz. Andoaingo Gazteluko eskolako mutiko eta neskatikoak. Esperientzia gogoangarria bizi izan eta gero. Bihar kontatzeko moduan lagunei eta gelakidei. 2000 lagunen aurrean jokatu dugu eta telebistan agertu gara. Bigarren jokoa. Lehenbiziko 15. Barrura, Eñautek, Baske. Saietxetik, kanpora. Iparetaz egindako bat. Badu, Baskek. Hau, egira. Oso albotik joa. Hori oso zaila albotik botaten duzu nien olan. Igule aurkarixe lekoskan porteko zinke, baina asko bezaiago da eitxi, asko kontrol bitxia daukozu eta kasunetan modu kanpora juteko aukera asko. Aile! Erreboteko zulotik, ondo Baske, Gorka. Errebes, kada luzea, erreboterako Urrutiari. Pumpagoran sartu eta Saietxetik atzera. Urreiztik Lanak, Tibok. Sartu Eñautek eta zer nolako Ormabikoa jo duen. Pilota zailera heldu da. Sarearen presio ikaragarria zuen hor. Iparetaz, 2 batez beste. Aurtengo neguko loiaketan 1,2 daramatza. Luzatu garazta eman dio. Eskuin beso horri eta gorputzari. Eta gero zer nolako angelua eman dion erremateari. Bai. Eta arreza hortik leko bitxiaz peloti holan zabaltzi, hor goitxi botata forma dikue, oso dotore bota. Atzera Baskek. Ordu aukera Urrutia. Ormabikoa kanpora. Ez zeukan asko arriskatu beharrik. Erabat barruan harrapatu eta zeukan. Bai. Ez dabil oso eroso. Ez dakite izan lehik esan dugune, hori herrialde aldaketa, Ameriketatik etorri barri. Eragin aldotan. Frontoi aldaketa, sistema aldaketa asko dira. Bai. Zaleike hori izetie sortzen da dena. Horren egiz ezartzen dugu, Tomas, oso partido honak egiten ikusi dugu lehiaketa honetan. Eta horren aldine maia asko begeixau dut pelota bizia. Ongi aurreratu da eta erremate oso dotorea, oraingoan bai. Oraingoan bai. Ondo geratu dau eta Einakoa edartu. Bajatu! Azkenean. Venga! Einako dotorea, perfekziotik oso gertukoa. Erki kendutako sakea. Gorka. Aire! Mucho! Aire! Venga, levanta. Venga. Dale. Luze. No! Dentro! Barrura.
Urrutiaren aukera, Saietxetik atzera. Eta tanto. Asko behartu ditu, tantzan jarri ditu hemen aurkariak. 2 eta 3. Bueno, orain txegin ditu, 2 segidan. Entzun, iosku ez da biela bat begontu edo, eta esan dagoa orain txekusiko dozu. Ez tendu izango dugu. Asperre Gorka bere buruaz. Ongi kendua. Barrura, Urrutia, ez du baten engainatu. Erki Baske. Errebesez Gorka ere. Urreisti. Pasa. Urrutiak erreboteatu, Gorka. Harto. Leku zailean jarri du pilota hori. Azkenean, inaute gutsegina, baina jarri duen ari ere eman behar zailo beritu. Bai, Gerto, jarritza, esker paretetik urten barri sartu bihar izen dago inautek, eta rengiloten ez dago erretzak ditu. Hor pixka bat barrura egin dio, eta abiadura tontzikoan. Bai, Baske, bai, errebezez eta eskumiaz be, nerbixo ondixo zemotetza, eta beti behioz peloti harri maute badoi, eta gainera abiadura, orain dite gatxago ezartzien. Abiadura zenbat eta handiagoa, zaitasuna hainbat eta handiagoa. Passer le Roswell, ok, mais il place le deuxième, troisième à chercher à aucun ciblé. Non, ciblé, il n'y a plus rien. Même le premier, il n'a rien ciblé. Cette année, il n'y a rien. Sakea Urrutiak aterako du. Vamos, señor. Attends. Misma, attends, toi. Venga, Gorka, vamos, Baja tu amigo. Allez, c'est bon. Donibane Garaziko aurrilariak. Motz-motzean ederki gurutzatu du. Toma! Ue! Pasarik ez dute, egin oraindik. Ez egiz izan, ondo ataraten da bizbixak. Uzpagoran osongi, Baske. Mucho Gorka! A deux! Oi! Dentro! Mucho! Ara, zuzenean Zabalera. Bai, tanto darra, ez da errebotien horrela Zabalera botati ez da parte berreza. Zesta puntari dagokionez, lehengoan lesio larria izan du Bixentek. Bai, Bixente Gonzalezek. Daniago eta zerien demoraldixen dukiban aurretuen, ondo ebien gainera, iez bera izan txapelun nagusitxe, orten be leku bardinetik goien, eta horre lantze baten haikie bihurritu iban, eta nahiko lesio larria, ia animo danak, errekuperatzeko, eta laster izango gugeta. Hilabete beharko ditu, baina erabat osatzeko zoria izaten duen, eta lehen bailen den berriz ere kantxetan, eta bere jokorik hoberenarekin, Eusi Bixente. Bestalde, Barrenetxea laugarrenak 7 egun egin ditu ingresaturik. Hendika Barrenetxeak, baina jada etxean da. Infekzio gaiztoren bat izan du belaunean. Eta antibiotikoekin eta, buelta eman dio behintzat, eta
etxean. Eutsi. Non, ouais. Celle que tu me demandes, mais elle est Eta bonne. bestetik, Chelou, du coup, elle sort souvent. eskuzko txapelketa nagusia azken jardunaldira iritsia da. Eta bi ordezkapen izango dira batzuentzat erabakigarria izango den azken partidan. Oraindik laugarren sailkatzeko aukera matematikoa badute Jakak eta Imatzek. Sestaon jokatu behar dute Elordiren eta Zabaletaren kontra, baina Ander Imatzek eskuina minberatua du. Ez du jokatuko, haren lekuan Ezkirotz arituko da. Jakak eta Ezkirotzek 22 eta 12 irabazi beharra daukate. Elordik eta Zabaletak 13 egite aski laugarren sailkatzeko. Eta iganderako ere bada aldaketa. Aitor Arangurenek ez du jokatuko, beraz Altunak eta Pikuñak jokatuko dute. Peña bigarrenaren eta Albitzuren kontra. Irabazleak playoffetara, galtzaileak kanpoan geratuko dira. Pilota gaiztola zuen hori ere. Gorkak pilota bihurri asko etorri zaizkie. Bai. Mucho, encore. Bien, parfait. Bost eta 6. Eta Tomas pizka suspertu da, Hala ematen du. Jokuen gehitxua sartzen dabil, arrisku gehiagoaz, min gehitxua itxen, eta egindakoetan jada harrapatu du Reisti, 6 egindako dituzte. Edarra izan da pilotaka hori. Oso motzean, erki gurutzatu hori ere. Ederra. Ondo pumpa goran Gorka. Erraza. Baske mehatxuka. Pilota zaila sartu du Reistik eta berak ere zailarri. Mutrikuarraen aukera. Txokoan ezker horma jo duenean Urrutiari ongi irten zaio eta ez du barkatu Doni Bandarrak. 7 eta 6 aukera polite izan du. Ezker hormari jo izan ezpalu tanto zatekeena, baina ukitu duenean zabaleratu eginda eta nahiko Urrutiaren zat. Bai, ezker pareta ikutu da momentuen hortxe monta Urrutia aukeria, ez dela nesan eduko, eta gero ja nahiko saldute geratu da. Horra alegia. Bai, hori barru ere unizen bazan esan inen era behar. Esprintik egin Urrutiak berak, 21. Seina. À 2. Sinon. Ara. Merde! Zer egin pentsatzen ari zen. Bai. Eta funtsezkoenean utz egin du. Bai, hori askotan gertatzen da, Begira, hori aurrera begiratzeko. Bai. Zer egin behar dut. Aurrean jagi eginarazi, horma bikoa pasatzen saiatu, eta hori denak buruan zituela, lehen biziko aztu. Ogitartekoa jausi. Urreisti. Urrutiak eskatu. Errebote ona, sartu egin dale ere Urreisti atzera. Eta tanto. 8 eta 6. Lehen da biziko jokoa, Aranjek irabazi dute. 15 eta 11. Eta bigarren honetan, etenaldian 8 eta 6 doaz. Batez beste, 1,4 ditu atzean eginak Urreisti. Gaur, lehen bizikoa, denera 7 egindako gaur, 4 galdutakorekin. Xavier, esan dugu, zesta punta estatu batuetara joango dela, Danian jokatuko den txapelketarekin, baina estatu batuarrak, euskal estatu batuarrak ere frontoian ditugu. Geneva, Todor Gabon. Kaixo!
Goizetik zatozte eta okerrezpanago estreinakoz lehenengo aldia da, ona etortzen zaretena. Bai, goizetik etorri gara eta hau da gure lehenengo aldia hemen. Eta zer iruditu zaizue giroa eta pilota partida? Oso polita da, euskal giro ona da. Bikain. Todor gozatzen ari zarete. Bai, egia da, izugarria da. Entzunak genuen hemen giro polita izaten zala partidetan, eta bueno, hau bizitzea benetan izugarrizko ilusia eman digu, eta biziki pozik gaude, bila. Txiniba, goizin ere baduzue pilotalekua, baina ez zarete zesta zibiltzen. Goizin ere baduzue pilotalekua, baina pala zaritzen zarete, zai. Bai, askotan. Eta, botan botatzen zait. Palan ari zen gera, frontoia txikila da, 30 metrotakoa, eskupilotan ere ari zen gara, baina gehien bat palan, izan ere, aurretan gutxi jokatzen dute, eta gazetan jasten dianean eskuekin jokatzea zaila izaten da gogorra. Baina zesta puntarik ez daukagu tokirik, joko garbia ere ez, baina, bueno, pilota da ez da? Agian animatuko zarete, zuek ere zesta hartu eta zestaz jokatzera. Agian bai, probatuko dugu. Zestan merkatora joan eta gazerosi, hori bai. Mil esker bikote gurekin izatearren eta segi gozatzen. Zuri. Eskaizue, eskerrik asko. Fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar. Todor Azurtza eta Txeniba Aiarra. Orain Euskal Herrian bizi dira. Eta badute pilota zaletasuna. Eta Diamond hemen indar betean. Irodi baina. Zortzi eta 6. Ondo kendutako sakea. Baske. Erki, Urreisti. Zailarri gainera, Ormabikoa, ordu enautek. Erkiz, sartzea zen zailena. Hemen Urrutiak etxian huts edo jausi jokaldia egin du, eta jokaldi arriskutsua gainera, abia da bizi-bizian eta txaparen gainean eta Orratx. Eta Urreistik sartzeko ez zuen erraza, sartu duenean dena alde zuen eta ez du barkatu. Beno, Einautere ez da oso zorrotz hasi, baina jada baditu 8 egindako errebesez atzera Urrutiak. Motxamar geratu zaio Urreistiri. Moztu Urrutiak, lehenbizikoan sartu Gorkak eta ongi atzeratu. Jo, pilota zaila askoa sartu du. Zabalera, aze tantoa jokatu. Pilotak da denak izan dira ikuskarria. Bai, tanto oso politxe, oso kompletu de. Defensa pelota zaiak jartzen. Eta izan. Eskatu dabe. Eta lehen aipatu duzu Ibon eta alaxe, pilotarien arteko giroa, benetan da sanoa. Eta hemen zalantzaren bat izan da. Le has rompido las rodillas, por eso. Le has rompes las rodillas. Aintion Alberdi, ez dakit zer ebatzi beharrean den. Nien eizu hartu. Baina sakea ateratzera doa, beraz ez da ebatzi beharrekorik. 10 eta 6, hause partidako lehenbiziko sake luzeegia. Horrentxe arte, luzeegirik ez dute izan, laburregirik ere ez. Laburrak bai, baina laburregirik ez. Eta ara, partida osoan pasarik eginez eta orain bisegidan. Bai, ala. Konzentrazio falta da hori. Bai, eta pasa Navarme. Bai, pasa 8tik atzera. Navarme.
Oso laburra, baina balekoa. Urrutia. Oso, jaki ondia eginaraziz. Ongi sartu eta atzera aurreistik. Txibeli! Zale! Pik! Gora! Eta badoazkien. Bai. Badoazkien ez. Seina joan dira. Eroztik bost eta bateko partziala. Eta partida bi eta huts irabazteko. Piloko eta huts irabazteko. Ederki bideratua dute Urreistik eta Gorkak. Bibikote hauek. Lehen da biziko ligaskan lan erra intzuten. Finalerdietarako sailkatzea ez da lorpen makala maila honetako lehiaketa batean. Baina gero orain artekoak galduak dituzte. Ladutxe Mantzi eta Erkiaga Ibarluzea bikoteen aurkakoak galduak dituzte. Elkarren artekoa ea zein irabazten duen ze bikotek. Galtzaileek finalerdietan garaipen bat bera ere lortu gabe esango diote agur txapelketari. Irabazleek irabazita ere ez dute finalerako urratsik egiteko aukerari, baina behintzat finalerdietako azken partidan garaipena lortzea balitzateke zerbait. Pilota zaila sartu du Gorkak. Eta Gorkak partida hasieran hiru pilota galdu ditu, aiesegin segitzen du, besterik ez du galdu. Oso partido bero bietzen abil. Oso gozagarria gara ikusti ez, lako ondo zutenan pelotara zelako, pelotari dotori edan, postura oso dotori bekoz. Oso eda, oso kompletu Eta orain ere zer egin duen. Eta erakusten dabil. Amabi terditik eskuinez, aurrean jagia eginarazi. Xavier, eta tanto aurrera. Barkaidazu motz-motzean amaitu aurretik Irineo, ajuriako ge askoa daukagu gurekin, pilotari eta bertsolari oia. Ez dakit oia esatea ondote dago, baina Gabon Irineo. Oraindik azkeneko ondarrak botatzen ditugu. Zenbat urtez jokatu zenuen zesta? 20 urte. 20 urteren ondoren berriro ere kantxetan jarraitzen duzu, armaietan bada ere. Bai, hori ez da segula utzi behar. Irineo, egun berezian gainera, zorionak, zure urtebetetze egunea. Eskerrik asko, hau beti ez dagoela gertatzen, Gozatzen ari altzara partidaz, Irineo. Bai, beti itortzen naiz, astelehenero hemen hau ni. Eta pelotari honak, Gure denporan ere izan ziren pelotari honak, honek ere ez dira txarrak, Eta iraun dezatela aurrekoek iraun zuten bestain beste. Mila esker Irineo. Eskerrik asko, da gozatu zuek ere. Urte hon askotarako Irineo. Nik pilotan enuen ezagutu, bertsotan bai. 1990 elkarrekin aritu ginen, boixia idakon, pentsa. Eta bertsolari oso egokia. Beno, amaitu da finalerdia, eta azken zatia, bigarren joko honetan, azkar joan da gainera, 15-7 irabazi dute Urreistik eta Gorkak, bigarren partidaren ondoren aukerari gabe geratu izanak min eman zien, baina gaur lortu dute garaipena. Bai, gainera maila oso ondo ona emon da, Gorka oso seguru eta indartzu batzien, eta Urreistik tanto oso dotoriek egiotzu. Eta ligaska, sailkapeneko ligaskan 3 eta utz irabazitxe zelkatu zin finalerdieta, gero horba 2 eta utz galute ondioinean arte, eta nintzete opari txiki bat, azkeneko partidu irabaztia, eta zentzazio honekin bukatzi txarrutetan. Eta Urrutiak eta Baskek berriz ez dute finalerdietarako urratsik egin, urrun geratu dira gainera. Partiderik ez dute irabazi finalerdietan, baina Erkiagari eta Ibarluzeari estutu galanta eman bai. Piloko eta huts galdu zuten, baina 13 eta 11 eta 14 eta 12 edo ez altziren joan aurretik. Eta
kanpoan geratu dira, partidarik ez dute irabazi finalerdietan, baina arrasto utzita doaz. Bai, esan emida orain arte maila hundixe emonda bela, generalien txapelketan batez ez, jente barri bat ikusi dugu, favorito asko finalerdietatik kanpuen geratu die, eta gazte hau esartu die, maila ona emonda, eta ikusten da, pelotari gerua eta geixa dauzela maila onakuek, eta gerua eta kompetizio handixe haue, eta gauzak oso ondo enbidabe bai pelotari honenetik bajutxo hau edizen eta gauzak partio irabazteko eta horra horrien ibiltzeko. Eta hainbat pilotari handi geratu dira finalerdietatik kanpora, Gorkak bera sartu da, Anaia finalerdietan etzen sartu, Johan gaur egungo pilotaririk handienetako bat jada, Barandika etzen sartu, López etzen sartu, Lekerika ere, zor pilotari handia geratu dira finalerdietatik kanpora, eta gazte asko sartu dira. Bai, eta hori oso seinale hona da, kirolantzako, badatozela gaztiek gogor joten. Hor beste gazte bat. Bai, oso torkizuna handixe daukena, eta laster ikusiko gule maila honetako partidu jokatzen. Ikusi gendun, debuta egin zuen, ordezkapen, ustekabeko ordezkapen batean, zeinen lekuan izan zen, Julen Del Rioren lekuan, bai, min hartu zuen, eta orduan sartu zen. Zabal berriatu argaztea, 17 urte besterik ez, eta Winter Series lehiaketan debuta eginda dagoeneko. Eta igo gailurantz badoa Mutrikuarra, atzelaria, atzetik Darraiola. Buenas. Bien, toma. Argazkiak atera, Irribarrea Espainetan. Merci por la botella. Eta badoaz gorantza, finalerdi honen irabazlebiak. Einau Turreisti eta Gorka Sorozabal. Es bien, sí. No, qué pena, estoy de acuerdo. Imagínate este partido y perder. Sí. La casa, la vuelta a Dania, mañana difícil. Yo también, bien. Partida hause jokatzera etorri eta galdu izan bagenu, Daniarako itzulera tristea, esan dio. Bueno, irabazi duzu, jonde izuela. Eta xalo artean, heldu dira elkarrizketa seteraino. Ala heldu dira, bai, Xavier. Eurekin azter dezagun orain partida. Gorka, ¿ha merecido la pena volver desde Dania para jugar este partido? Una pena no, pero era un poco raro, sí. No jugamos nada en este partido, entonces está un poco raro, pero es siempre bien de jugar adelante de un público así. Una pena, no sé, pero fue bien para mí. Os ha costado empezar a arrancar, pero una vez de que habéis arrancado, habéis sido superiores. Sí, el ritmo está diferente que los quinieras a Dania, el frontón está menos vivo, es un otro ritmo, entonces para empezar nos ha costado un poco, pero hemos fallado un poco menos que ellos hoy, y por eso que hemos ganado. Inaut Gorkak esan berri du, gehiago asmatu duzuela, eta hortxe egonda gakoetako bat. Bai, ez da izan jokadun partido honentako bat ez, baina nik uste lehen zanetan bezala, lehenengo zeteko erdi partetik aurrera fallo bitxiotxen hasi gala, eta hortxe ondala partiko klabia. Tanto politak ikusi ditugu, tartean partidako onena, zure izan da, bigarren setekoa, 10-6koa ikus dezagun. Tikitaka polita izan duzue, bi aurrerarien artean. Ikusi da, Tomasi bastante kostauzate hasieran sakia sartzia, gero kasu honetan Esteba zerta lehenengo rematiakin eta rebote gota dugu, gero korta bat Gorkak ondo izketan egin deula, ni uste txapelketa osuan ziar, eta ondo komunikatzen gala. Tanto luzia izan da, baina gero polemika pixkat onda, botia ez joditxela eta ez dela, eta pentsatzen zabaleko botatzia eta ondo erten dugu.
odolotzarekin bota duzu Zabalera. Bai, asko pentsa gabe, gauzak nik olasio datzeta asko pentsa gabe, eta ondo erten dugu eta posik. Ez usteko eman duzuen bikote izan zarete, txapelketa honetan, hasieran behar bada ez zeundeten favoritoen artean, baina erakutsi duzue finalerdietara heldu arte, primerako bikotea zaretela. Bai, nik uste Gorka eta Bixok ondo komplementa goela bata bestiekin ez, aurretik asko ezagan jokauta, baina txapelketan ziar asko ezautzen jungea, gero Ameriketan ere asko ezautu bataz beste, eta gero etorri ganean semifinaletan nik uste ez zala izan gure maia ez, aritzen da kontra lehenengo set on baten genuen, azken txampa hortan suerte pixkat ere eukien genuen eskasa, eta gero hortik aurrera ez genuen jokau gure partiduak ez, baina bueno, nik uste gaur zehose gehixo eman dela, ez dola izan gure goi mailako partidua, baina nik uste winter hontan eragutzi gula ze maila dakaun. Gorka, ha acabado el winter para vosotros, pero tenéis otra oportunidad de jugar un gran torneo que se disputará en Dania, que será la Biscayne Cup. Sí, por eso hay que ganar al final del torneo de Dania. Estamos bien con Eñaut allí, pero tenemos un partido creo muy difícil con Tambur y Daniel porque juegan súper bien ahí y hay que ganar si queremos jugar ese Biscayne Cup. Bikote, zorionak gozatu gaurko garaipenaz eta zorte on Daniako txapelketan ere. Zorionak. Zorionak biei aurten egindako lanagatik, erakutsitako mailagatik, emandako ikuskizunagatik. 3.825 metro egin ditu Urreiztik. Partida ez da oso luzea izan, ez iraupenez, ez pilotakadaz. Biparetaz lau egin ditu Mutrikuarrak. Zabalean luze bi, tantoriko berentzat bere izi dugun hori. Tartean, moztuta egindako beste bat ere bai. Galduak 5 izan ditu. Hasiera izan dute Paialantxekoa gero ongi aritu dira. Biak ere. Urrutiak 3.715 metro. Eginak 7. Horietatik atzean 3. Errestoan 2. Dejadaz bat. Sake errestorako aukera hundirik ez diote eman elkarri. Galdutakoak 11 izan ditu. Hasieran kamutsi bili da, azken zatian galtzaile esan bai. Pilota asko ditu azkenean galduak. Eta Gorkak egindako bat. 3 Baskek, galdutakoak adi 3 Gorkak, 4 eta huts zijoazela 3 galdutako zeramatzan, handik aurrera bat bera ere ez du galdu. Baskek berriz, 9 galdutako izan ditu, ez dute gaur, bikote egonkorra eta sendoa osatu. Urrutiak eta Baskek, pilotakadak, 74 Gorkak, 74 Baskek. Bikotean bakoitzak izan duen pilotakada portzentajea duzue. Azpimarraturik. Eta anek galtzaileak ere harrapatu ditu Urrutia eta Baske. Hemen ditugu bai, Xavier. Toma, hoy quizá habéis fallado más que en ocasiones anteriores. Sí, creo que hoy es la peor partido para mí y creo que hoy jugamos por nada porque no jugamos la final. Y bueno, no pasa nada y hoy es para disfrutar. Y gracias a todos, al público de Guernica. Vamos a hacer una valoración general de este campeonato, porque comenzasteis muy bien, Thibaut. Sí, estoy con confianza y con Urrutia se entendemos mucho bien. Y la verdad es una pena perder 3 partidos en las liguillas, pero porque creo que hacemos buenos campeonatos los dos. Y hoy no fue nuestra imagen del torneo. Fuisteis capaces de ganar a los vigentes campeones, a Erquiaga y Berluzea. Sí, son los favoritos y creo que hemos hecho una fase 1 increíble. Podemos ganar contra todos, pero ahora hemos visto que podemos perder contra todos también. La final va a estar a tope, la gente de aquí fue increíble cada lunes y creo que merecen esta final grande. Tomás, fuisteis pasasteis a la final, fuisteis casi capaces de ganar a la Dushimanzi y perdisteis en el tercer set, en el último tanto del tercer set. Sí, una pena para nosotros, pero es el juego, después el 5-4, después si él no hace el pumpa,
podemos ganar, pero creo que normalmente la parte es en 2 sets, podemos ganar los 2 sets y fallamos los 2, 1 y el 5-4 es una suerte para él o como para nosotros, no pasa nada. Son cosas del juego. Se dice que hay que quedarse con lo bueno y aprender de lo malo. Bikote, beraz, zorionak eta animo. Eskerrik asko. Animo eta zorionak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Donibane Garaziko aurrelariari eta bidarteko atzelariari eta askotan denetik ezera pilotaka da bat egon daiteke. Iazko txapeldunak mendean hartzeko utxa falta izan zuten eta azkenean garaipenik gabe geratu dira. Finalerdietako ligaxka honetan, baina ez arrastorik utzi gabe, beraien goi mailaren seinalerik eman gabe. Eta zer esana franko emango dute, datozen hilabeteetan, datozen urteetan. Eta honen beste ez emango diogu gaurkoari amaiera, horazi nahi dizuet, datorren ostiralean Sestaoko udal pilotalekuan izango garela. Eta han jakak ez duela imatzekin jokatuko, eskua mindua baitu Oiartzuarrak ezkirotzekin baizik. Eta aurkariak Elordi eta Zabaleta, Elordik eta Zabaletak 13 tanto egin beharra 4. postuari eusteko. 13 gabe geratuko balira, jaka eta imatz sailkatuko lirateke 4. Ibon, eskerrik asko eta igandera arte, gauza bera ane, eta pilota zaleoi, ostiral arratsera arte, pasaste hon.